Mairati zure gartzen. Zagina mentzera. Kaixo! Mairati! Bai, oso ongi. Ongi, bai? Oso ongi. Atzo parranda, Oso ongi, oso ongi. Bai? Bai, bai. Gau polita ematen zuen egin gozuela, baina gero okertu zen, Baina ongi azkenean, edo... Ez. Bueno, ulertzen duzu? Bai, oso ongi. Noski. Oso ongi. Bueno, ez nauzu kafe bat, edo hartuko duzu. Bai. Bueno, agur. Grabando, ¿vale? Bai, euri asko egin